Zuere landarei hitz egiten dilezun oitako altzea. Ba, loriai entzuten ere jakin behar da. Eta hortarako ezagutzia bezalakoik ez dago. Argiarekin batera, oantxe atera dut, liburu berria etxeko landariak. Hain justu, ba, horri buruz. Ba, landariak nundi dato zen, ze zaintza berezia behar duten, noiz ongarritu, nola ugaldu, ze toki dan egokina beraientzako, trikimailu guztik hemen topatuko dituzu. Eta bakizu, ezagutzia bezalakorik ez dago, ba, landariek ba, ondo erantzuteko. Beraz, landarien zaintzan aurrera pauso bat eman nahi balimezu, bakizu, etxeko landareak.